Kaixo, aurreko bideoan esan dugu moduan, joango gara pizkanaka fisika kuantikoari buruz hitz egiten eta hasi behar dugu Planckek azaldu zuena azaltzen, bai? Esan dezakegu fisika klasikoaren erailtzailea Planck izan zela, edo Plancken ideia izan zela jarraitasunaren bukaera, bai? Zergaitik, Planckek esan zuen 1900 urtean, materia osziladore txikiz osatuta zegoela. Ordura arte, saiatzen ziren dana jarraitasunaren ikuspuntutik azaltzen, fisika klasikoa zen ordura arte ezagutzen zana, oso erabilgarria gauza askotarako, baina hainbat arazo agertu ziren. Eta orduan Planckek esan zuen, materia osziladore txikiz osatuta dagoela. Izan daitezke atomoak, molekulak, eta osziladore horiek energia igorri edo zurgatu dezaketela uhin elektromagnetikoen bidez. Eta orduan, oinarrizko energia bat zegoela esan zuen. Osziladore bakoitzak oinarrizko energia bat edukiko zuela. Oinarrizko energia hori, uhinaren maiztasunaren araberakoa zen, eta badakizue maiztasunak ematen digula uhin zehatz bat, uhin bakoitzak maiztasun bakarra dauka, eta hori izango da bere ezaugarririk garrantzitsuena, gero espektro elektromagnetikoa gogoratzen baduzu horretan maiztasunaren arabera edo uhin luzeraren arabera gogoratu zein zen erlazioa ordenatuta daude eta Plancken konstantea, bale? Hau da berak postulatu zuena. Berak esan zuen oinarrizko energia bat zegoela eta gero posibleak diren energiak finitoak direla. Badaudela zenbaki oso baten arabera, oinarrizko energiaren arabera, eta izan zitekeela 1, 2, 3, 4, 5 eneren balioak. Orduan, ezin zan egon edozein energia, bai? Esan jarraia, kuantizatua zegoen. Eta oinarrizko energia unitatea edo energia kuantoa fotoia izango zen, bale? Orduan, fotoi bakoitzak edukiko du frekuentzia bat, eta frekuentzia horren arabera edukiko du energia bat. Hurrengo bideoetan ikusiko dugu efektu fotoelektrikoan adibidez, hau zertarako erabiliko dugula, eta selektibitateko ariketetan erabili beharko duzue fotoiaren ideia. Orduan, zer esan zuen Planckek? Planckek esan zuen materia osziladore txikiz osatuta dagoela, eta osziladore horiek eduki ahal zutela energia kantitate zehatz batzuk bakarrik. Eduki ahal dituzten energiak badira zenbaki osoen arabera eta oinarrizko energia baten proportzionalak. Eta oinarrizko energia izango da Plancken konstantea, ikasi ondo zenbaki hau erabili beharko duzuelako askotan, eta frekuentzia baten araberakoa. Orduan, egoera kuantiko batetik bestera pasatzeko energia zurgatu edo igorri behar da. Nola? Fotoien bidez. Ados?